Morcilloren aurkezpena egitea, bera EHUko oinarrizko psikologiako prozesuak eta hauen garapena saileko irakaslea da, eta garapen kognitiboaren ikasgaiaren koordinatzailea psikologia fakultatean. Bere doktoretza 2009an lortu zuen Valentziako Unibertsitatean, eta antzekotasunak ortografia eta hizkien kudeak eta prozesuen azterketa esperimentala irakurketan titula duen lanarekin. Massachusettsen Amherst Universitatean baita Bass Center of Cognition, Brain and Language Donostiako zentroan ikertzailea izan da. Gaur egun hizkuntza eta irakurketaren garapenaren prozesu kognitiboak ikertzen ditu, eta aurren garapen kognitiboa, neurozientzia eta ikaskuntza zailtasunak ikasgaiaren irakaslea da. Ikerketa gai hauek azpimarratu ditzakegu, garapen kognitiboa eta hizkuntzaren jabetza prozesua ume elebakar eta elebidunetan, eta irakurmenaren garapenaren oinarri diren prozesu kognitiboak. Bi ikerketa gai horiek lotzen dituen azterkeria dakarkigu gaur Joanak Getxolinguera, eta irakurketa prozesuaren hastapenetan dekodifikazio egokia egiteko prozesua irakasteko moduez hitz egingo digu. Eskerrik asko Joana gure gonbitea onartzeagatik. Eta berro zure txanda da. Azkarrengo dugu, ze 40 minutu ditu. Eskerrik asko gonbidapenagatik eta eskerrik asko etortzeagatik. Eta ez da inbesterako, ni irakaslea naiz, unibertsitateko irakaslea eta zuek ba irakasleak zarete ere. Eta segurazki aipatuko ditudan gauza asko jakingo dituzue eta gelan ikusitakoak izango dira. Beraz, saiatuko naiz, bueno, nire ikerketa ildoa izan denez eta asko irakurri dudan honetaz, saiatuko naiz nire ezagupenak zuei helarazten. Eta, bueno, pozgarria izango litzateke zerbait jasotzen baduzue berria dena. Eta lehenik eta behin gustatuko litzaidake azalpen bat ematea. Zuek webgunean ikusi duzuenez, hitzaldian jartzen zuen fonologia irakurmenean edo ezagupen fonologikoa eta irakurmena. Eta hemen ikusten duzuena da irakurmena psikologia eta hezkuntza, nola ulertu eta esku hartu. Beno, honen arrazoia zera da. Egia da, fonologia irakurmenaren oinarrian dagoela, baina irakurmenaren garapena ulertu barik, ezinezkoa da fonologiaren ezaugarriak eta garrantzia ulertzea. Horregatik saiatuko naiz irakurmenaren garapena pixka bat azaltzen, batez ere, irakurmenan murgilduta dauden prozesu edo mekanismo guztiak ulertu ditzagun. Eta horren ondorez, ikusteko nola egiten dugun esku hartzea bat etorri daiteken garatu behar diren prozesu horiekin. Batez ere, hau datorrildora gaur egun dagoen, bogan dagoen eztabaida honekin, bueno, gaur egun ez, dagoen eztabaidarekin, ikuspuntu sintetikoa erabiltzea, hau da, unitate txikiak, izkiak, soinuak, sustatzen dituen metodoa, edo ikuspuntu globala, hau da, hitzak eta esanaiak osotasunez erabiltzen duen metodoa. Beno, aurreratzen dut, erantzuna ez dela bat edo bestea, baizik eta bakoitza, noiz eta nola, eta horretarako ulertu behar dugu garapenaren prozesua. Nola garatzen diren, garatu behar ditugun gaitasun txikiak gero gaitasun hori handi hori gauzatzeko irakurmena. Eta orduan agertzen diren aurrekuntzak eta datu empirikoetan oinarriturik gure eskuartzea bat etorriko da garatu behar ditugun eta ezagutzen ditugun mekanismo guzti horiekin. Eta nola garatzen da ba irakurmena? Badago teoria oso sendo bat Uta Fritek eta ikerketan oinarriturik garatutakoa. Esaten duena hiru fase garatzen ditugula irakurmena garatzerakoan. Bata izango litzateke fase logografikoa, bestea alfabetikoa eta bestea ortografikoa. Fase alfabetikoa bi urtera arte dirau eta fase honetan umeak ulertzen du zeinu bisualak lotu ditzakela hizkuntzarekin. Noski, umeak ez dauka gaitasuna zeinu horiek aztertzeko, bakarrik koloreak antzematen ditu, irudi osoak antzematen ditu, baina fase hau garrantzitsua da, zeren umeak ulertzen du hizkuntza
entzuten duen hizkuntza hori eta entzuten dituen hitz horiek lotu daitezkela zeinu bisualekin. Zeren gero, eskolara sartzen denean eta hizkiekin jolasten hasten denean, ulertzen du lotura hori. Eta orduan hasten da prozesu analitikoago bat, non ulertzen duen hizki txiki horiek soinuekin lotu daitezkela. Orduan, hasten dira hizki soinu loturak garatzen. Hori egiteko lagundu behar diegu. Baina hori ulertzen badute, lotura hori dagoela, unitate txikiekin loturak egin daitezkela, analitikoki hasten dira irakurtzen. Eta horri deitzen zaio irakurketa alfabetikoa. Orduan hasten dira irakurketa alfabetiko horrekin. Zer gertatzen da, pixkanaka-pixkanaka, eskerrektik eskumara irakurtzen duten heinean, lotura horiek eginez, pixkanaka-pixkanaka azkenean hizki kombinazioak barneratzen dituztela, edo estruktura ortografiko handiagoak barneratzen dituzte, oroitzen dituztela. Horri deitzen zaio erregularitateak barneratzen. Maiz agertzen diren estruktura batzuk, kombinazio batzuk barneratzea. Eta orduan pixkanaka gero eta kombinazio handiagoak barneratzen dituzte, azkenean hitza kolpe biztaz antzeman eta aktibatu lortzen duten erarte. Eta orduan esaten da irakurketa ortografikoa hasten dela. Irakurketa alfabetikoa izango da beraz seriala, eskerretik eskumara lotura horiek egiten. Eta irakurketa ortografikoa izango da paraleloan, automatikoa. Segundu batean ikusten dugu hitza eta badakigu hizkuntzako ze hitzari dagokion ikusten dugun estruktura ortografiko hori. Orduan, lortzen da, Utafriten arabera, automatizazioa, azkar irakurtzea. Eredu konputazionalek saiatu dira hau adierazten, prozesu hau adierazten. Eta bi ibilbideko eredua sortu dute bai irakurmenaren garapena azaltzeko eta bai dislexia motak ulertzeko. Orduan, eredu hauen bidez eta hauen arabera bi ibilbide daude irakurtzeko. Alde batetik, ibilbide subleksikoa, hau izango litzateke lehen garatzen duguna. Hizkiak ikusten ditugu eta gero hortik abiatzen gara soinuetara eta loturak egiten ditugu. Horregatik da subleksikoa. Unitateak ez direlako leksikoak, baizik eta subleksikoak edo infraleksikoak. Hizkiak, silabak eta loturak egiten, ekoiztu egiten dugu hitza. Prozesu hori oso mekanikoa da, baina oso onuragarria zeren zehazki irakurtzen laguntzen digu. Eta gero, estrukturak barneratzen ditugun heinean, azkenean ibilbide leksikoa erabiliko dugu. Hau da, hitza gure leksiko ortografikoan barneratuta dagoenez, hori hizki guztiak ikusterakoan automatikoki hitza aktibatzen da gure burmuinan eta esanaiarekin lotzen dugu eta automatikoki papapa irakurtzen dugu. Horretarako, ibilbide leksikoa erabiltzen dugu. Onuragarria izango litzateke ibilbide hauek erabiltzea. Hitz ezagun bat irakurri behar badugu, ibilbide leksikoa erabiliko dugu eta azkar irakurriko dugu. Baina ezagutzen ez dugun hitz bat ikusten badugu, ibilbide subleksikoaren bidez gai izango gara, gainera gure struktura gardentasunarekin oso erraza izango da lotura egitea, beraz zehazki irakurtzeko gai izango gara erregelak ezagutzen baditugu. Agian motel irakurriko dugu, baina gai izango gara hitz hori ezagutzen ez dugun struktura hori eskerretik eskumara irakurtzeko zehazki. Eta honek adierazten du umeak trantzizio bat egiten duela. Ibilbide subleksikoa erabiltzen du lehenbizi, hizkiekin jolasten eta hasten denean, eta gero pixkanaka-pixkanaka pasatzen da ibilbide leksikora. Eta badaude efektu batzuk irakurtzerakoan erabili ditzakegunak adieratzaile bezala, indikatzaile bezala jakiteko umeak ibilbide leksikoa eta subleksikoa erabiltzen duen. Eta trantzizio hori ondo egiten duen ala ez, adibidez. Leksikalitate efektua. Umeak ibilbide leksikoa azten bada erabiltzen,
orduan leksikaletate efektu bat ikusiko dugu. Hitzak askoz azkarrago irakurriko ditu sasi hitzak baino edo ezagutzen ez dituen hitzak baino. Zeren ezagutzen ez dituen hitzak ibilbide subleksikotik irakurri behar ditu, baina ezagutzen dituen hitzak, hainbat aldiz aurkitu dituenak, ba ibilbide leksikotik, beraz hitzak erabiltzen badugu umeak ibilbide leksikoa erabiliko du ezagutzen baditu behintzat. Eta hitzak ez baditu ezagutzen, ba, ibilbide subleksikoa erabili behar du derrigorrez. Hori oso ondo dago, gero sasi hitzak erabiltzeko ibilbide subleksikoa lantzeko, aipatzen dut, aurreratzen dut. Beste efektu bat, luzeera. Umeek ibilbide subleksikoa erabiltzen badute, denbora gehiago beharko dute, hitz luzeak irakurtzeko hitz motzak baino, zeren prozesu osoa egin behar dute eskerretik eskumara, baina hitz horiek ja barneratzen dituztenean eta ibilbide leksikotik irakurtzen dituztenean, orduan efektu hori desagertu egiten da, zeren kolpe biztaz irakurtzen dute, beraz hitz motza eta hitz luza irakurtzeko denbora berdina beharko dute. Gero maiztasuna. Bueno, eta gauza bat, ikusten badugu denbora guztian ume batek ibilbide subleksikoa erabiltzen duela, hau da, luzera efektu hori mantentzen dela eta motel-motel irakurtzen duela, horrek esan nahi du, ibilbide subleksikoa erabiltzeko gai dela, baina ez dituela estrukturak barneratzen. Hau da, ibilbide leksikoa erabiltzeko gai ez dela, horregatik efektu hau da indikatzaile bat. Trantzizio hori ez dela gertatzen. Gero, beste efektu bat izango litzateke maiztasuna. Esperientziarekin, umeak maiz ikusten dituen hitzak, ibilbide leksikoaren bidez irakurtzen ditu. Beraz, efektu hori agertzen bada baita, hori da indikatzaile bat, ibilbide leksikoa erabiltzen ari dela ume hori. Eta azkenik, auzokoen efektua. Gerta daiteke, ibilbide leksikoa erabiltzen duenean, oraindik estruktura hizkuntzaren estruktura ortografiko guztiak barneraturik ez izatea. Hau da, adibidez, hemen dakazue adibide bat, katu eta kate. Auzokideak dira, estruktura antzekoa da, baina bata da maiztasun handikoa, katu, eta bestea maiztasun gutxikoa. Bueno, prozesu hau gertatzen denean, trantzizio hau gertatzen denean, izan daiteke umeak astea erabiltzen ibilbide leksikoa, baina hizkuntzan dauden estruktura ortografiko guztiak barneraturik ez izatea. Orduan, auzokideek interferentzia sortarazten dute, eta gerta daiteke akatzak egitea, hau da, kate irakurri ordez, katu irakurtzea, antzekoak direlako, eta letrak gutxi gora bera izkiak berdinak direlako. Hori da, dislexikoek egiten duten akatzerik esanguratsuenak. Zergatik, dislexia fonologia arazo bat duelako oinarrian. Horrek zer esan nahi du, ba, soinuak eta izkiak lotzeko arazoak izaten dituztela. Beraz, ibilbide subleksiko hau ez dute garatzen. Gehienek, beste mota asko baude, baina gehienek arazo fonologikoak dute oinarrian. Orduan horrek esan nahi du ibilbide subleksikoa ez badira gai erabiltzeko, beti ibilbide leksikoa erabiliko dute. Orduan hitzak argazkiak balira irakurriko dituzte eta auzokideen interferentzia asko egongo da, eta auzokoen efektua oso handia izango da. Egiten dituzten akatzak horiek izaten dira. Hitz bat beste baten ordez, antzekoa den ordez irakurtzea, eta jarraitu egiten dute. Baina ez dute ulertzen, zeren irakurri duten hitza ez da testuan jartzen zuena. Beraz, efektu hauek indikatzaileak dira, jakiteko umeak trantzizio hau egiten duen ala ez, eta jakiteko erabiltzen dituen estrukturak ibilbide leksikoa leksikoaren bidez irakurtzeko ondo zehazki barneratu dituen ala ez. Baina nola lortzen da trantzizio hau? Ba, bueno, hiru pauso daude. La urtetik zazpi urtera arte edo gauza hauek lortu beharko lituzte umeak. Kode alfabetikoa ulertu eta landu.
ezagupen ortografikoa, estrukturak barneratu, eta gero hizkuntza eta testuen ulermena landu. Orduan, lehengo pausoari dagokionez, kode alfabetikoa, zer esan nahi du horrek? Ba, umeak bere sistema ortografikoaren natura ulertu behar duela. Hau da, hizki soinuen loturak zeintzuk diren bere hizkuntzan. Eta gainera, gure hizkuntzan eta euskaraz, nola gardenak diren, beti dago lotura berbera hizkia eta soinuaren artean. Beraz, oso erraza da hori lortzea lantzen bada. Eta hori badakate hori potere bat da, gero dekodifikatzeko eta automatizazioa lortzeko. Beti izango baitira gai, behintzat hitza eskerretik eskumara irakurtzeko, motel baina gai eta zehazki irakurtzeko. Beraz, kode alfabetiko hori menperatzea oso garrantzitsua da. Lotura horiek zeintzuk diren, eta barneratu. Eta gainera, ikerketek erakutsi dutenez, irakasleek hori sustatu egiten dutenean, hau da, hori esplizitoki azaldu, hizkiak zeintzuk diren, hizki bakoitzaren soinua zein den eta lotura horiek egiten, eta batez ere, hizkiak hitzetan jarri eta hitz horiek banatu soinuetan. Adibidez, hemen ikusten duzue fase, ba, umeari eskatu behar zaio soinuetan bereisteko hitz hori, f, a, s, e. Hori bereizketa hori egitea eta gero antzekoak diren hitzekin berriro hori egitea ikus dezan zeintzu diren partekatzen dituzten hitzak partekatzen dituzten hizkiak eta zertan bereizten diren horrek laguntzen du prozesu analitiko hori egiten eta hori egiten denean asko zerrazago pasatzen dut dira fase alfabetiko partzial batetik non bakarrik hizki soinu batzuen loturak dakizkite fase alfabetiko oso batera non lotura guztiak menperatzen dituzte eta dekodifikatzeko, hau da eskerretik eskumara joateko loturak egiten gaitasuna lortzen dute, beraz instrukzioa eta hizkien arteko eta hitzen arteko konparaketa, adibidez hizki bat aldatuz. Horrek laguntzen du nik dakidan hizkia menperatzen dudanez alboan dagoen hizkia antzematen eta bilatzen ze soinu dagokion hizki horri. Transferentzia, baina transferentzia analitikoa. Gogoratu fase logografiko batean daudela eta umeak ez dakiela naturalki bere joera naturala da irudia begiratzea edo kolorea edo forma ez analisi hori egitea. Orduan horretarako lagundu behar zaio eta hau egin daiteke ba, lau sei urtera arte. Jesus. Beraz, fase honetan, ikusten dugu erabiltzen ditugun unitateak eta jorratu behar ditugun unitateak dira hizkuntza unitateak, baina unitate minimoak. Fonemak, soinua, hizkuntzaren soinuak eta hizkiak. Eta horrekin umeak osatuko egingo ditu hitzak. Hezkuntzarako gomendioak atera daitezkenak hemendik, ba, batez ere oinarri sintetikoak dituzten programak erabili. Behintzat lehen urteetan, lau sei urtera arte programa sintetikoak erabiltzea oso garrantzitsua da. Hitzak soinu eta hizkietan deskonposatzeko. Izan ere, Erresuma Batuan martxan jarri den programa batek, olako programa, olako ariketak sartzen ditu, da Letters and Sounds. Oindela bost urte martxan jarri zen, eta handik ona, orain, sei urtekin umeek screening froga bat egin behar dute, non ezagupen fonologikoa, hizki soinu menperatzea eta dekodifikazioa neurtzen den. Ba, programa hau jesarri ondoren ikusi da umeek kopurua, froga hori, screening froga hori ondo egiten duen kopurua, euneko hogeita marrean edo handitu dela. Beraz, komenigarria izango litzateke eta programa hau martza jarri da lau urtetik sei urtera arte. Jorratzen dituzte ariketa hauek. Eta jorratzen da asko programa honetan esteka horretan badakazue. Orduan, sartzen bazarete esteka horretan, materialak eskuragarri izango dituzue, ikusiko duzue nola programa horretan, dana-dana oso ondo, pauso guztiak oso ondo sailkatuta, oso ondo sistematizatuta dago. Eta hasten dira ezagupen fonologikoa eta hizkien izena eta soinua jorratzen. Zergaitik, ikusi delako,
Ezagupen fonologikoa, hau da, umeak bere hizkuntzaren soinuak bereizteko eta manipulatzeko duen gaitasuna. Metrika, erritmoa antzemateko eta kopiatzeko, imitatzeko, errimak antzemateko, hitz baten soinuak bereizteko edo soinuekin hitzak konposatzeko, baina irakurri gabe bakarrik soinuekin jolastu. Edo hitz bat esan umeari eta eskatu lehengo soinua kenduz berriro ekoiztu desan geratzen dena, etxe, txe. Ariketa horiek egitea oso garrantzitsua da. Eta ezagupen fonologiko altua duten umeek gero irakurmen frogetan emaitza hobeak ematen dituzte. Eta hizkien izena eta soinua beste aurre ikuste aldagai oso garrantzitsua da. Bi faktore hauek, ezagupen fonologiko altua izatea eta hizkien izena eta gero soinua, izenetik soinura pasatzea errazagoa da alderantziz baino. Hauek dira bi aldagai oso potenteak irakurmena aurre ikusten dutena. Gaitasun hauek dituzten umeek askoz hobeto ikasten dute dekodifikatzen eta askoz hobeto lortzen dute gero automatizazioa. Beraz, hau landu egin behar da eta programa honetan sistematikoki lantzen dala urteekin. Eta gero sei urteekin jada sasi hitzak irakurri ditzakegu, gogoratu dekodifikatzeko, umea dekodifikatzen behartzeko sasi hitzak erabili behar ditugula. Besteak hitzak erabiltzen baditugu, izan daiteke umeak ezagutzea, eta ibilbide leksikoaren bidez, argazkiak izango balira, irakurtzea. Beraz, ibilbide subleksikoa sustatzeko eta lantzeko beti sasi hitzak. Horiek irakurtzeko ez dago besterik eskerretik eskumara loturak egitea eta. Eta gero ezagutzen diren eskiekin esan dugun moduan transferentzia egin, auto hartu auzokideak, fitxak egin auzokideekin, asto, asko, asmo, letra bat bakarrik dute edo ezberdintasuna letra batean dago bakarrik. Orduan, hitz horiekin esan dugun ariketa, sailkatu fonemak eta gero konparatu hitzak eta ikusi zein den bereizten dituzten eta ezberdintzen dituzten hizkiak. Eta horretarako baditugu materialak prestatzeko tresna batzuk. Gaztelaniaz dakagu buskapalabraz. Gu sartu ditzazkegu nahi ditugun irizpideak, ez dakizen bat maiztasuna, ez dakizen bat luzera, ez dakizen bat auzokide eta ta zerrenda bat ateratzen du. Edo guk erabili nahi ditugun hitzak sartu eta haien ezaugarriak aterako dira. Luzera, maiztasuna, eta behintzat faktore horiek kontrolatuko ditugu, eta euskaraz ere baditugu tresnak, euskalistegiaren maiztasun egitura. Eta hemen interesgarria da zen morfologia kontuak ditugu, badaude morfologia maiztasun datuak, eta gure hizkuntza morfologia lantzea hain garrantzitsua denez, ondo dago jakitea zen morfemak dira maiztasun handikoak, zein maiztasun gutxikoak, zeintzuk agertzen diren hainbat hitzetan, eta zeintzuk ez, materialak prestatzeko oso ondo dago. Bueno, hau, kode alfabetikoa lortzea eta menperatzea oso garrantzitsua da esan dugunez zehazki irakurtzeko. Baina guk nahi dugu automatikoki irakurtzea. Orduan, nola lortzen da hori? Ba, hori lortu ondoren, saiatu behar gara ezagupen ortografikoa bultzatzen. Hau da, maiz aurkitzen diren estruktura horiek barneratzea. Zergatik, ba, ikusi delako, behin estruktura batzuk barneratzen ditugunean, gero estruktura horiek dituzten hitzak askoz azkarrago irakurtzen ditugulako. Ta zati bat aurkitzen dugu eta hori erabiliz azkar-azkar bilatzen dugu ezagutzen ez duguna. Eta hori ikusi da hainbat hizkuntzetan. Ba, frantsesez eta ingelesez errimak erabiltzen dituzte, horiek dira maiz agertzen diren estrukturak, house, mouse. Gure kasuan izango lirateke silabak. Silabak batzuk badira maiztasun handikoak eta beste batzuk maiz agertzen ez diren kombinazioak eta morfemak batez ere. Gero salbuespenak daude, gaztelaniaz adibidez B eta V dituzten estrukturak buruz ikasi behar ditugu, baina badaude beste estruktura batzuk silabak eta morfemak
maiz aurkitzen ditugunean, horiek erabiltzen ditugula hitza azkarrago eta automatizatzeko. Orduan, kode alfabetikoa menperaturik nola erraztu irudikapen ortografikoen barnerak eta nola lortu dezakegu hori. Ba, hemen ere, bi ikuspuntu teoriko daude, bi ikerketa ibilbideetan oinarriturik. Bata da autoikaskuntzaren teoria, seren teoria. Honek esaten du, estruktura horiek barneratzeko egin behar duguna da dekodifikazioa menperatu, osenki irakurri eskerretik eskumara. Eta hor, grabaketa prozesu bat gertatzen dela, non izki guztien identifikazioa ze izki den eta posizioa nun dagoen kokatuak atean barneratu egiten dugu. Beraz, dekodifikazio prozesu hori izango litzateke grabak eta prozesu bat bezala. Beste batzuk esaten dute, kalitate leksikoaren teoria defendatzen dutenek, Perfetti eta abar, hori egia izanik, ez dute esaten ezetz, badaudela beste aldagai batzuk, beste faktore batzuk errazten dutela umeak struktura horiek barneratzea. Izan daiteke beste aldagai kognitibo batzuk, adibidez, umearen oroimen bizuala, umeak duen arreta, eta beraiek esaten deitzen dutena ikaskuntza implizitoa, hau da, estruktura horiek antzemateko gaitasuna, estruktura errepikatzen diren estruktura horiek antzemateko gaitasuna. Ume batzuk, hainbat aldiz errepikatzen dituzte hitzak, eta ez dute ezer barneratzen, ba. Igual oroimen bisual txarra daukate, edo estruktura horiek bilatzeko gai ez dira. Baina ikusi da, lehengo teoria, oso evidentzia sendoa duela. Hitzak osenki eta ondo dekodifikatzea eragin oso ona dakala ezagupen ortografikoaren garapenean. Izan ere, egiten dutena hauek da testu ezagun batean sasi hitzak sartu. Orduan umeak osenki irakurri behar du testua eta sasi hitzak ikusterakoan dekodifikatu egin behar du. Osenki. Eta gero hitz horiek beste testu batzuetan txertatzen dituztenean ikusten dute hitz horiek dagoeneko barneratzen dituztela hiru aldiz edo lau aldiz dekodifikatu, ondo dekodifikatu, prozesu grabaketa prozesu hori ondo gertatzen da, dekodifikatze prozesu hori ondo badago, ondo egiten bada. Orduan, ondo dekodifikatzen badu umeak, grabaketa prozesu hori gauzatzen da. Eta gero gai dira hitz horiek automatikoki irakurtzen beste testu batean aurkitzen dituztenean. Hemen ikusi dezakegu zergatik den hain garrantzitsua fonologia. Fonologiak eramaten gaitu dekodifikatzera, kode alfabetikoa menperatzera. Eta kode alfabetikoa menperatzeak dekodifikazio zehaz batera. Eta dekodifikazio zehatz batek eramaten gaitu automatizazioa, estruktura hauen barneraketara. Beraz, egin daitekena da hitz berriak esaldi ezagunetan txertatu, adibidez. Gero ikusi da hitz hauek, entrenatu diren hitz hauek kopia edo diktaketan lantzen badira, grabaketa hori asko hobeto gertatzen dela, gauzatzen dela. Hau da, hitz horiek diktatu mugimenduen bidez umeak barneratzen ditu hitzen hizkien kokapenak hitzan. Orduan, hitzen kopia eta diktatua ere oso garrantzitsua, gauza sinpleak. Eta gero, testu mota ugari erabiltzea. Zergatik, ba, normalean hizkuntza badakigu kontestu batean ikasten dugula. Hizkuntza kontestualizatua dago. Eta hizkuntza dekontestualizatzeko hitz bat hainbat kontestu, hainbat testu inguru ezberdinetan aurkitu behar dugu. Ba, irakurmenean berdin. Zeren gero, testu inguru hori, kontestu hori, erabili dezakegu hitza aktibatzeko, edo hitzaren identifikazioa errazteko. Beraz, hitza, hitz bat, kontestu horretatik atera, eta hainbat testu edo kontestu ezberdinetan aurkitzen badugu, asko erraztuko dugu prozesu, automatizazio prozesu hau. Eta orduan, hasiko dira umeak
leksiko ortografikoa erabiltzen eta ibilbide leksikoa menperatzen. Eta orduan ikusiko dugu maiztasun efektu hori agertzen dela eta luzera efektu hori desagertu egiten dela. Automatikoki irakurtzen dutelako, baina nola dekodifikazioa menperatzen duten, zehazki irakurtzen dutelako. Eta katu eta kate ikusten dituztenean, ba, orduan bereiztu egiten dituzte eta ondo irakurtzen automatikoki, baina ondo. Orduan, fase honetan ikusten dugu, erabiltzen ditugun unitateak ja ez dira unitate txikiak, leksiko fonologikoa eta leksiko ortografikoa erabiltzen dugula, eta esanaiak. Beraz, hezkuntzarako atera ditzakegun gomendio batzuk zeintzuk dira. Alde batetik, fase honetan, 6-7 urtekin, ja dagoeneko irakurmen bizuala, hitzak erabili ditzakegula. Baina modu sistematiko batean, kontrolatu batean, lehenbizi dekodifikatu hitzak eta gero transferentzia hori egiten erraztuz. Eta horretarako berriro auzokideak erabili ditzakegu. Hemen da kasue, kasa, kama, kamion, abion, estruktura batzuk errepikatzen dira, beste batzuk ez, eta hori bereizten, ba, asko sobeto, sartzen dira estrukturak. Irakurri, kopiatu, diktatu, baina beti modu kontrolatu batean transferentzia hori egiten, ezagutzen dituzten estruktura horiek erabiliz, beste estruktura batzuk bila ditzaten. Gero, morfologia eta konposaketa, morfologia oso garrantzitsua da. Umeek morfemak ezagutzen badituzte, morfema hori ja dagoeneko ezagutzen dutenez, pa, hitza automatikoki edo azkarrago bilatzen dute geratzen dena. Beraz, eta esanaiari dagokionez ere, ba, asko zerrazago ulertzen dute hitzaren esanaia morfologiaren zeregina ulertzen badute. Orduan, morfologia eta deskonposaketa landu egin behar da. Hitza detektatu, esanaia aktibatu, eta gero noski ahozko hiztegia, esanaia, hitzen esanaia. Letra, hitza dekodifikatzearekin batera, orduan bai, erabili daiteke irudi bat, eta egin behar dutena, ba, adibidez da, irakurri, eta irakurri duten hitz horren esanaia irudi baten bilez bilatu. Beraz, hemen ja hitzak eta esanaiak landu ditzakegu. Eta gero, egin daitezken beste gauza batzuk dira etxean irakurmena sustatu testu erakargarriekin. Esperientzia sustatzeko eta aberasteko, momentuak bilatzea egunero oso garrantzitsua da. 15-20 minutu irakurmena etxean oso garrantzitsua da. Eta horrek laguntzen du bai motivazioa sustatzen eta bai estruktura ortografikoak eta automatizazioa lantzen. Eta gero esan dugunez, testu inguru ezberdinak aniztasuna hain garrantzitsua denez, komenigarria da bat liburu mota ezberdinak erabili. Hitzaren eta esaldien maiztasuna oso garrantzitsua da, baina aniztasuna hitz horiek edo esaldi horiek kontestu ezberdinetan aurkitzea askoz be garrantzitsuagoa da. Eta beti kontutan hartu irakurmen balioa sustatu behar dela. Beste sari mota batzuk erabiltzea ez da komenigarria, ze ikusi da ez duela inolako eraginik umearen irakurmen mailan eta motivazio mailan. Saria izan behar da irakurtzea. Eta orduan desagertuko dira, edo ez badira desagertzen, murriztu egingo dira, hasieran aurkitu ditzakegun aldeak, gaitasun handiak eta gaitasun gutxi murriztuak dituzten umeen artean. Ezagupen fonologiko, hizkiak izendatzeko eta dekodifikatzeko arazoak dituzten umeak hor behean daude, baina hori guztia lantzen badugu, ba, gero garapenean zehar, ezberdintasun horiek murriztu egingo dira. Eta azkenik nahi duguna zera da, hizkuntza eta testuen ulermena landu. Automatizazioa garrantzitsua da, baina ez badugu ulertzen irakurtzen duguna, ez dago zereginik. Hemen ikerketek erakutsi dute bi aldagai direla esanguratsuenak testuen umeen, testuen ulermena aurre ikusten dituztenak. Bata da umearen gaitasuna hitza
ondo eta automatikoki identifikatzeko, irakurtzeko. Eta bestea da hizkuntza maila. Bi aldagai hauek dira umeen ulermena aurre ikusten eta azaltzen dutenak. Baina, analisi sakonago bat egiten badugu, ikusi da, ondo ulertzeko, testua ondo ulertzeko, garatzen dituzten gaitasunak hauesek direla. Azken finean, gero, testua irakurtzen dutenen bitartean, egoera edo gaiaren eredu mentala osatzen dituzten umeak gaitasun hauek lortzen dituzte eta garatzen dituzte. Adibidez, gaiari buruzko ideiak aktibatzeko erreztasuna dakate. Beraz, hau da aldagai bat, gaiari buruzko ideiak aktibatu. Hitzen esanaia ondo ulertzen dute, orduan, hitzen esanaia landu. Elementu sintaktikoak, sintaksia, gramatika, ja beste maila bati buruz hitz egiten ari gara. Elementu sintaktikoen ezagupena eta gero informazioaren, beraiek irakurtzen duten informazioaren eta beraiek gaiari buruzko duten informazioa guzti hori integratzea. Beraz, hiru aldagai daude. Alde batetik ikusten da umeak duen aurretiko ezagupena irakurtzen duenaren gaiari buruz oso garrantzitsua dela. Hori izango litzateke aldagai bat. Beste bat izango litzateke umearen hizkuntza maila, baina ez bakarrik hiztegi eremuan baizik eta eremu sintaktikoan. Eta azkenik umearen prozesu kognitiboak. Eta hauek izango lirateke testu ulermena sustatzen duten edo testu ulermenaren aldamioak, oinarriak. Lehengo aldagaiari dagokionez, ba irakasleek ezin dugu gauza handirik egin. Ikusi da familia aldagaiak direla esanguratzuenak umearen ezagupen orokorra gaiei buruz azaltzeko. Egia da familia eskolako hezkuntza sustatzea onuragarria izango litzatekeela, baina berez dira familia aldagaiak hau azaltzen dutenak. Eta konkretuki dira etxean jasotzen duten hizkuntza estimulazio maila, zenbat hitz egiten duten, zeri buruz, elkarrekiko esperientziak, elkartrukeak, horrek eragiten du hizkuntza maila hobeagoa izatea, eta gero etxean partekatutako irakurketa egotea. Hau da, egunero txikitatik momentu bat bilatzea, ipuin bat irakurtzeko elkarrekin, eta ikusi da horrek arreta sustatzen duela, gauza oso simplea da, baina oso garrantzitsua. Arreta, motivazioa eta hizkuntza maila sustatu egiten duela esperientzia horrek. Eta gero, kontrolatu dezakegun, ez dezakegun zerbait, umearen motivazio naturala. Baina, besteari dagokionez, bai, egin dezakegu zerbait. Ikusi da izan ere, hizkuntzan, umearen narratiba gaitasunak oso garrantzitsuak direla. Narratiba eta aberastasun sintaktikoa. Eta hori, ebaluatu eta landu egin dezakegu. Hemen jarri dizuet, Acosta Moreno eta Aspen artikulu bat niri asko gustatzen zait zeren oso modu sistematiko batean azaltzen du nola ebaluatu eta nola landu daiteke narratiba modu oso simple batean. Testu ipuin bat landuz. Ipuina kontatu behar du umeak, ipuinaren laminak deskribatuz eta gero beraiek hainbat fitxa bat dakate, hainbat irizpide kontutan hartu ikusteko umearen narratiba maila nolakoa den. Batez ere, umeak erabiltzen duen ideien makroestruktura. Ideiak, azaltzen dituen ideiak, loturik dauden ala ez. Gero, bestalde, esaldien luzera. Horrek, hori oso ezaugarri esanguratsua da, zeren luzera, esaldien luzera handia bada, horrek esan nahi du, esaldiaren eta ideien konplexutasuna handiagoa dela. Hau da, adjetiboak erabiltzen dituela, adverbioak edo esaldi konposatuak, koordinatuak, subordinatuak, gero eta luzera handiagoa, ba ikusiko dugu hizkuntza maila eta pentsamendu maila konplexuagoa izango dela. Eta gero ulermena. Baita kontutan hartzen dute, ia umeak loturak eta anaforak menperatzen dituzten. Hau da, eta baita, hau dela eta, izan ere,
olako loturak eta anaforak. Berak esan zuenez, berak eta horrek esan nahi du gogoratzen duela testuan edo ipuinan agertu den zerbait eta buruan dakala oraindik eta integratzen ari dela informazioa. Beraz, anaforat edo gauza hori horrek esan nahi du gogoratzen duela agertu den zerbait. Eta hori garrantzitsua da, zeren egin behar duen ahalmen kognitiboa hori egiteko garrantzitsua da. Eta gero, umearen ezagupen morfologiko maila, ekoizpenean, zenbat hitz konposatu eta hitz morfologiko erabiltzen dituen. Eta prozesu kognitiboei dagokienez, ikusi da lan oroimena, hau da, oroitzeko erabiltzen dugun mekanismoa, informazioa burmuinan mantetzen duena, beste gauza bat egiten dugun bitartean. Hau da, normalean, imagina ezazue, telefono zenbaki bat ematen digute, eta ezin dugu apuntatu beste leku batean gaudelako eta beste gauza bat egiten gaudelako. Eta errepikatzen dugu gure buruan beste gauza bat egiten dugun bitartean. Ba, oroimen mota hori, prozesamendu gaitasun hori, informazioa buruan mantentzeko, beste gauza bat egiten dugun bitartean horri deitzen zaio lan oroimena. Eta da, funtzio ejekutiboen adierazle bat. Funtzio ejekutiboak izango lirateke baita planifikatzeko gaitasuna, inhibitzeko, informazioa inhibitzeko gaitasuna, baina lan oroimena da, funtzio ejekutiboen adierazle bat, eta oso garrantzitsua dela, batez ere, informazioa buruan mantentzeko eta integrazio semantikoa egiteko. Esan nahi guztiak integratzeko irakurtzen dugun bitartean. Eta ikusi da, lan oroimen, eta hau WISC frogarekin neurtzen da, lan oroimen ona duten umeek gaitasun handiagoak dituztela irakurtzen duten enean lotura semantikoak egiteko. Itzaren esanaia azkar aktibatzeko eta bilatzeko. Gero, garrantzirik gabeko informazioa galarazteko. Inibitzeko beharrez dudana eta benetan esanguratsuak diren ideiak nire buruan mantentzeko. Ideiak monitorizatzeko eta erreparatzeko. Zerbait ez badut ondo ulertu, irakurtzen dudan bitartean, gogoratzen dut eta erreparatu egiten dut hori. Eta gero, testua irakurri ondoren inferentziak egiteko. Beraiek ezagutzen dituzten gaiekin loturak egiteko. Beraz, hezkuntzarako gomendioak fase honetan, 6, 7, 8 urtekin lantzeko, izango litzateke, ulermen mota ezberdinak landu. Testu bat irakurtzerakoan, gero alde batetik galdera literalak egin, testuan bilatzeko informazio hori, baina baita inferentzia galderak, testuan agertzen ez diren gauzak loturak egiteko behartzeko umeari. Eta gero gaiari buruz hitz egin, aldez aurretik adibidez, gaiari buruzko ideia horiek aktibatzeko, testu ingurua eta kontestua erabiltzeko gero testua irakurtzen dutenean. Eta gero estrategia ezberdinak landu, aipatu dute, hau, gogoratzea, basikoena, ikasi, gogoratu hitzak edo esaldiak, azpimarratu, gauza esanguratsuenak, labur bildu, ideia horiek hartu, eta zerrenda bat egin, edo eskema batean jarri, eta gero ideiak lotu, kateekin, ideia horiek lotu. Eta gero noski hizkuntza sendotu. Testuaren hiztegia, adibidez, aldez aurretik landu, testu inguruaren gakoak, gero hitzak gogoratzeko, sinonimoak landu, testu hori lantzen ari garen bitartean, eta estruktura sintaktikoak errepikatu. Hau interesgarria da, zeren ikusi da, estruktura ortografikoak barneratzen ditugun bezala, estruktura sintaktikoak ere barneratu ditzakegula. Eta errepikatzeko, ariketa hauek oso baliogarriak direla estruktura sintaktikoak barneratzeko. Gero erregela sintaktikoak modu libre batean erabiltzea beste abstrakzio maila bat behar du. Baina lehenbizi umeak behar du errealitate edo estruktura finko bat. Eta horretarako errepikatzea, idaztea garrantzitsua da. Baita sintaksiarekin. Gero, abstrakzio maila hori, estruktura horiek, modu libre batean erabiltzeko. Eta gero ikusi da, elkarren arteko, elkarrekiko ikaskuntza sustatzen denean,
noski irakaslearen modelajearen ondoren, irakaslea eredua izan behar da, eta gauza guzti hauek gelan berak egin behar ditu, azaldu behar ditu. Baina eredu gisa hori landue ondoren, gero elkarrekiko lana sustatu daiteke. Zeren ikusi da, fase honetan landu behar dutena dira goimaiako prozesuak. Integratze lana, buruan informazioa mantentzeko lana, orduan, elkartruke hauek sustatzen dute umeek beraien artean ahalegin kognitibo hori behartzea, egitera behartzea. Eta horrek asko laguntzen du ba, testu ulermena lantzen eta estrategia berriak ikasten guk eman dugun gure ereduaren ostean. Orduan, fase honetan ikusten dugu ba, goi mailako prozesuak garatu behar dituztela. Kontrola, monitorizazioa, informazioaren monitorizazioa eta integrazioa, informazioaren integrazioa. Eta horretarako ikusi dugu ezinbestekoa dela fonologiatik hasi eta horregatik ikusi duzuen titulua. Hau da, pixka bat, garapenaren ba, sintesi bat. Eta hau da guztia, eskerrik asko.